Bizkaiko lurralde batez, hauxe idatzi zuen Madozek. Haize guztiek jotzen dute. Mendexa da. Kantauriarekin muga egiten du. Eta baita Lekeitio, Amoroto, Ispaster eta Berriatuarekin ere. Eremurik garaiena hegoaldean du, 286 metroko Sinoiz mendatea. Bizkaiko batzar orokorretan 23. eserlekua berea zuen, eta 55 hogera terdik ordezkatzen zuten. Gaur ordea udalak 343 bizilagun besterik ez ditu. Mendexan, Euskaldunen adierazgarri den lurraganako atxegimendua ageri-agerian dago. Harriek ere badute izenik. Portuko erreka, Txanterreka, Arbaltzeto Mizpili eta Luixarri. Mendexari buruzko aurreneko albisteak 8. mendekoak dira, jendea bertan aurretik biziarren. Mendexa eta Likona hangoak ziren, eta Delmasen ustez, Loiolako Inigo azken sendi honetakoa omen zen. Esate behina, dokarro difuntuk eta horrek esate behina, hori izan. Zan izan amuma, zelan egon zan hemen etxion, perseide horiari eskapatan. Baina beta ezagarzemat urte izango dina handigona. Behar unos zortziru bat urte honi izta izamat da hala. Hori izan nik dakitzen hori izan da. Hori izan nik dakitzen, zan izan amuma. Zan egon zan hemen, perseide eskapatan. Horrek etxi horrek eban, lehen torre hondi bat torre alderde zon. Zan izan amumari, estatu bat inbitzela eta zirien, dokorro difuntu eta horrek azirien hori egiten, eskultorie amantzio zaten. 3 metro galturi iban horrek izeteko. Dara ze Elixara begira, bera santia. Zan izan santietan, zan izan amuma. Hazen idurizan. 1935-rako, azien hori egiten, 36-erako egiteko. Da zarrako tuta justo movimentu gurtan dakabo. Algorta eta Leagi sendiak ere hemengoak dira. Leagitarren dorretxe bikainak zutik dira oraindik ere. Nekazaritzarako erabiltzen dute, eta 3 familia bizi dira bertan. San Pedro Gurtzeko 16. mendean fundatu zuten Mendexako eleiza nagusia. Ordurarte, Mendexarrei Lekeitioko Ama Jasokundearen parrokia egokitzen zitzaien. Eta gaur egun, Likona auzoko behekaldeko zenbait bizilagunek halaxe darraite oraindik ere. Lea ibaiaren ondoan dago zenbaitek ospital zarra deitzen dutena. Erromesen eritetxe zahar bata,
Izan ere, handik hurbil, Zenarrutzatik Santiago bidearen adar bat pasatzen baita. Eta 17. mendean bailara jo zuen Izurritean nabarmendu omen zen. Deigarria da zenbat gurutze mantendu diren. Gehienek gainera, hileta bideekin zerikusia dute. Urkidikoak, esate baterako, atxeden hartzeko lekua adierazten zuen. Baurdoko auzokide guztien izenak azaltzen dira hemen. Egitakoa berriz, letanien gurutzea da. Herrian ziren bi baselizatik bakarra geratzen da, Santa Luziarena. Hirugarren berrikuntza Basterra arkitektoak egin zion 1888an. Mendexarrek erromeria egiten dute santuaren egunean. Hauxe da gainera urteko egunik laburrena. Hemen Santa Lucia egune, dire Santa Lucia eta San Cristobal. Santa Lucia hemen izete zen egun alaize, ze goizien tabernak hemen pirida modure, tabernak ibiten txornatxu bat, eguerdi aurrien, zete zen batzutan egualdi izkazeite barien txarto baina, ara ateta junde, handa, holan. Gero gabaz, egoten zen Zubizen errome eze. Zubizen, Zubiko tabernan, etortu zen akordeonisti, orduan akordeona izete zen, jasbana. Kamilun errome eze. Orduan automobili bezabelota, gaurro balitzi, ondarru arteo kolia ingolitzeteke baina, orduan automobili petetano gaitxe jantzan. Argia ikusmenaren simbolo denez, Bailarako bizilagunek tankera honetako arazorik dutenean, santuari kandelak pizten dizkiote. Beste zenbait ordea, agindutakoa betezera etortzen dira. Ana lanpara ikusi oso esalbutan, hango argize, geuko ipitxe edu beti, ana gaute une otezen argize. Argize zete zen hori za mariposa bat, hain mariposie erretezanien barreze ipini, eta hoxe. Begiri hori zatiari, atikanako burdinazko lako batzutekoz, barrukatiek. Mosolue ontzaz hartzen handizerik, eta lanparako hori erate ban, eta gero hori beko egurre, behaga iteban hankakin je, zikin jo iteban anilizan rufinan mosolu hori, alambria zeinetzonik, pasau estaini, eta hango kandelak, antxinekuti ez, hor zarri hotezin kandelak, holantxeik etorzenak eduen errazuk edaitia, kandeli izte ben da besti bebaite, horko kandelina antxineku da. Mezatik irtendakoan jaia da nagusi. Udalak musikariak eta askaritxoa ordaintzen du. Mendexan, orain gutxirarte, ofizio batzu indarrean mantendu dira. Harakin edo matarifea, eskupeta errematadorea, perratzailea, esnezalea. Ohiturak agintzen duen legez, txerria
Ilargi betearen ondorengo 3 eta 5 egunen artean hil behar omen da. Bizkaian azegune deitzen diote bolada honi. Euskal Herrian gehienetan udazken eta neguko hilabete hotzetan hiltzen da zerria. Nire akordu guztien beti zautu dut txarrize. Da, honen txipa, ekarteu eneruen edo febreruen, eta gero gabonetan hiltzeu, Santo Tomase inguruen. Ispasterko Arropain auzoko Bene Plaza Matarife edo Arakina da. Lekeitioko hiltegia itxi arte urte askoan ibili zen bertan lanean. Gaur badu lanik ordea, Baurdo izeneko parajeko Zelaia auzoko Agirrebeko baserrian. Ohiturak eta idatzigabeko arauek agindutakoari jarraituz hil behar dute txerria. Hementxe hasten da txerri hiltzea. Da gero, itxen da, ipini, behin ganien, da, idie, ekarritxe erre. Ze, gozu eseten eire urde eze, idie zerreten dana. Hau, profanuaz da baino, barik. Ego palentxik euso beut, ego kalentxik segiute, beti. Baina Lucio, ez da bene? Bai, Lucio, hemen Lucio, ba. Bai, harri mure zegoen, zarratu batia. Ustu gero egingo dute, eta behin ozten eta egoten utzi ondoren, pixatu eta zatitu egingo dute. Txerri hiltzean lan hauek gizonezkoek egingo dituzte. Andrak etxen dabe, hoxe, odolostiek egin, estiek garbitzu, da, gero, eukitxe gaurretik, ze dute porruek, kipulak eta danak. Da, txarrezen odolaz etxen da, nahaztau, gatzabota, nahaztau, da, gero odolostikin. Odolostikin inaz, kordie, etxen da, sartun portu. Balda baten. Dan etxen da, egozi. Egozi txekuenetara, da, ez egi, sokat. On sartu. Euskal Herriko baserri giroan perratzaileak ere ugari izan dira. Berak ipintzen zizkien perrak, idi, behi eta zaldi behor zein mandoei. Gaur egun nekazaritzarako traktorea erabiltzen denez, idiak deman aritzeko dituzte. Mendexan perratokirik bazen eta bat gainontzekoak baino asko hobeto mantendu da. Berriatuakoa izan arren, Lekeitiora ezkondu zen Ikua erdiko baserriko Jose Basterretxea perratzaileak behi bati aldatu behar dizkio perrak. Lehenik eta behin, aberea palanka bidez eragiten zaion egurrezko tramankuluaren gainean ipini behar da.
txoko bat hau, amplia bat fruta. Nik hau biherra ikusinan Ondarrun. Ondarrun, nire usa bazan Javier Mugarza. Ondarrun etorzen, Amoribitako zen bizen, da Ondarrun eskondu, da haintxe bizi zen. Ni haintxe ganau asko perretzalez, azintzen apurkan ikisten, da hortxe ikizien duen ondala 40 urte. Ordu normalien igual, inoz egin duzen 20 ganadu bai. Baina gaur egunien igual 20 egunin be, bat neku igual. Gatzena, espadaki lehenengotan untzi ondo jozten, hain ekuitzen dugu odola urran, berak askuk eta gauze debile izaten da, lehenengun ez du biltzen da. Baina, gero asko inaz ikiz egiten da. Ondala. Hemen dutako binatzen, gaizeko gutzea, gana binatzen zein da? Gidi, Horrezta, deni pareja bat, gorra, bitxonena horretak gorra. Jarri ginen da, Huts, Zardo, txeko, zagarratu bordu bat, bajo bihazen. Bizkaia, Gipuzkoa eta Nafarroako baserria askotan familiaren ekonomiari laguntzeko lan zenbait egiten ziren neguko ordu luzetan zehar. Lan hauetako bat, Eibartik bidalitako eskupetak errematatzea izaten zen. Beste hainbatek bezalatxu, Javier Iturraspek urteak eman zituen lan honetan. Bueno, ni lehenengo hasi nintzen Bolibarren urte betien ikesten, eta gero Eibarrera nintzen, enpresa baten. Lehenengo Eibarren nintzen 4 urte eta erdi, bertan plantilean. Baina gero zelan errepartitzen etxerik etxe, herririk herri, eskopeta asunto duen asko izan da. Iben, mozten eskintza bat, ia etxin inalbanek, posik. Ni hasi nintzen lehenengo eta gero nire lehenengo zupizeko. Guri da kasaintzi izaten zana orduen. Egurre inkau burdiniari. Bai atzeko aldi eta gero aurreko aldi parti izaten dena, delanteri izaten zen orduen. Da, azarti zebek geukitxetzen. Esan besterik usuetan, entxerre. Orduen eskabide handizeko eskopetiek da asko itxen, oso asko. Ez da, zenbaten guzan, hilien ugingo ondutzen, 200 bat edo. Kontrola zan, eskopeta bat kotxak beren numerazioa ikartean. Numerazio hori etorte zan, numerazioetik aparte kartean giza bat, hori zan kamionun ibiltzeko. Eskopeti kontroletako nundik nora jute zan. Hori giza horregaz, gukitxe genuen ziteren bat etorte zan, hartun, da listau batein, liburu baten ondarroko kuartelin presentau, da hane itxe ben, zenbat hilero sartu zan, da urtete ban, Mendesatik kontrola dute. Zeilaute, emotezkun guri, hon iritsipena edo biztabun emotezkun, da guk alan itxegen. Gero eurek etorte ziren, guarda zobilak orduen, 15 ipein edo 8 ipein ikusten, zenbat dauen, da zer dauen, da kontrolet. Urtetan, Mendexarrak Lekeitiora jaitsi izan dira, esnea, arraultzak eta basarriko beste zenbait gai saltzera. Astoz joaten ziren. Gaur egun ordea,
Esneak oso bestelako bideak hartu ohi ditu saltzerakoan. Hala eta guztiz ere, Simona astean 2 bider jaisten da bere asto Lindarekin batera Lekeitioko azokara bere gauzak saltzera. Eguna esnatzear dagoela laguntzen dio Neba Jesusek astoa ondo kargatzen. Ni natorrona 17 urte itxuntik eta ondaukot 70 urte, 53 urtin, beti astuaz. Oinez beti, dargilpari beti. Lehen torte genien egun bitxi baten, 30 bat urtin. Da handi gorakue, 3 bat urte bitxi bat. Oste, aztin bertzen. Udatan eu, behin edo behin, fallete moze beti. Neun, ordu erdi itzen dut gehiago. Udan ordu erdi itxio, biri getxik. Eurite danin alanbe gehiago. Lehen esnita patatak eta arratza besterik ez ebez, lehen beste kargarik ez eurik zitizin eiku eta horixen bakarrik. Da hon, ez daulez ekarten esnerik, plazako utxin dauk gehiago eta plazako ekarten da, eta hon urtiotan gehiago. Plazi eguen lehenean aitamentuk azpitzen antxaurrien, da dan neotezan betetan, da beste legutatik bat asik itortezi. Ez tokortak eusen lehen. Bertan plazi baino goratxu Gerardo itzunin iztegen duen aztu, ez topilo ondize, da beste batzuk urruntxua da danak kortak eusen aztuntzako, kobrau itxe baina kortak eusen. Nahi zaneko nikon bebale azta korti ez, aztu konoko atertien. Mendexan, izan zen egurrezko untziak egiten zituen untziola bat ere. Mendi eta sendiarena zen, eta eraikuntzak zutik dira oraindik ere. Eta Mendexak noski bidali du Semerik emigraziora. Libururen batean, emigrazioaren ohiko zentru deitu izan diote herri honi. 1940 eta 1960 urte bitartean, biztanlekoa 100 lagunera jaitsi zen, 125 alegia. Lehenik eta behin Hego Amerikara, Argentina, Uruguai eta Txilera, ondoren eta neurri handiagoan Estatu Batuetako mendebaldera, Idaho, Kalifornia edota Nevadan artzain lanak egitera. Amerikanuak badu bai txokorik euren historian. Berrota maalizan, oktubrin otazazpizan. Mendexatik ni neu bakarrik umutzen hor beste batzu, gerrikarrak eta sortzik umutzen. Trenik umutzen amena atxuritxik parizera. Abari amena indaian hartundun hori trena, hori speziala. Urtean gain amarretan da, urrengo goxoko sortitan eduen parizera. Gerantxo egin egun bi iroztetiru. Sorsa aitan nukizera, gandik uzen, San Franciscora, Kalifornia, San Francisco. Gandik ekora, bakotxo lekuko, zera. Eure garduza betortzin, zein eusoa zan, aran bile betortzin, besti bile bai. O neguen behien, tipara gotzak dertzorgo, dudan, mendi altutan, karra kampuen. Egen albi bitzen negun, lagun bi, da kanperu bat beste hartzaina, ni hartzain bezala kanperu. Gaur egun, Mendexako iharduera nagusia nekazaritza da. Gainera, mendexarrak etekin gehiago lortzeko hobetzen gogorra ahalegindu dira. Nik esangote
Baserri honek beti eduki daue hemengo giro, baserri giroko bizimodu, gure gurasuek baserritik bizi izan direz. Eta gube horrek bultzatu gaitu ez da. Bueno, batez be horrek. Hemen desarroietan dugu horretxe deukan landara desarroietan dugu neguen. Klimatologi horrek ez du asko gehiago ematen ez da. Oneri, struktura oneri. Eta ude barrien jazten gara, piperra, tomate, hortua edanetik, pepino, kalabazin, berenjena, hori, denetik. Eta kanpoen, kanpoen ere, hori, ezaguneko danetik itxen dela ez da. Eta gero aparte baiti badugu, fruta. Egize da, produktuen edo honen esplotazioen arazorik eta handizena komerziala dela. Naizte lehen uste gendun produktzi zela, ez da egize, ez? Hori eskala apur bat handizen da binetzako arazo handizena eta traba eta irtenbide gitxi daukana da komerziala. Baina uste honik janen behar dela eta produzitzen behar dela. Lehen hau behan etxesan hartu hartz eta hon behan beharko da, ez? Mendexako sagardoak sona handia du bailara guztian. Azken urteotan gainera, sagardo ekoizpena ikaragarria zita. Agarre basarrian, antigualeko erara egiten dute sagardoa, dolare zaharra erabiliz. Lana egin ondoren, atsedenerako ordua iristen da. Zuku-zuku egindako sagarrak ere, egonean egon behar du egun batzuetan. Geroia, prentxatu eta handik ateratzen den edaria barriketan sartu behar boladatxo baterako. Bizkaiko hondartzarik kutxunenetako bat Karraspio da. Udaero milaka pertsona hurbiltzen da ona. Hondartza hau eta ondoan dagoen eta gaur egun salvaje deitzen zaion isuntza, bi kanpin ederrez osatzen den eskaintza turistikoaren zutabe nagusi dira. Endaiko kanpina itsasoaren ondoan dago eta Leagikoa berriz Mendexaren goikaldean. Nekazal turismoa ere ugaritu eginda Mendexa inguruko baserrietan. Hona hemen Mendexakua izenekoa. Mendexan solasaldia elkarrekin pasatzeko ohitura dago. Mende honen 2 eta 3. hamarkadetan herriko jendeak prestatu eta eskaini zituen antzerkilanek oso harrera ona izan zuten. Artean etzegoen telebistarik eta leku batetik bestera joatea lan nekosoa zen. Tarteka herrian, herri kirol ekitaldirik ere egiten da. Atzionea baserriko Anakabek bere behorrarekin makina bat apustuetan parte hartu izan du, adibidez, Amorotoko honetan. Nik topet notena da neure sasoien, hau mundu den hartin Euskal Herrixen esengo dalapentot, hau arresi arrastaute. Ameriketak kondizio hori entzuten da benin arresi arrastaute eta ban harako bilurgarez baina. Euskal Herrixen, bertoko ikuru bat esan da, guzteteak ona, Euskaldunei guzteteakuena. Ametxe jokatzen da milioa zupez eta batabestiak burrundaldi batzuk atara, eta goizean nitratora. Da, etxego bierra dana behor gehituztez, bedarrak harri, labrantza pixkaten bierba da, eta behor gehiten ditugu adanak, ezta?
Dalan hain de humildie, neuk zer esan behar gaxein, da ibiltzen dalez, esate baterako laguntasuna handi beti ikustala. Da gero, bide bat ezik jendozat, beti, emon alimentu pixkat, emon beti baba pixkat eta olo pixkat eta emon beti. Ez da izela astute euki barik. Ze bera inde bolontatetzu noberaz, nora beste pixkat, beraz euki. Bastarra hortik.